ilargi erraldoi bat, diztiratxua tristea. Troiako zaldia entzuten ari gara, Anariren disko berriko abestia, Giza Zarata disko berria. Anari, ibilbide luzeko euskal musikaria zara, gaur gurekin zaude Alabediko estudioan, ongi etorri. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, etortzeagatik. 7. estudioko diskoa kaleratu berri duzu, esan bezala Giza Zarata du izena, eta dagoeneko hilabete pasada atera zenetik diska, zuzenekoak ere egin dituzu. Nola sentitzen zara, nolakoa izan da diskaren harrera? Oso ona, egia esan, bai. Nik, azkenean oin ateatzea eta, jendearen feedback ona jasotzezu, bai, iristen zaizuna, eta baita baia zuzenean jodeu. Eta oin erraz ikusten da, baina norbeak pasatzen du beldur bat, atera aurretik beldurra, edo, on ja esango nuke beldurra ez, baina bai, kuriosidad ze gertatuko dan, ze, ni behintzat baneukan zenbait arrisku hartuaren sentsazioa diskontan, eta ez nekin, nola entzungo zen, nola hartuko zen diskoa. Eta oso ondo, egia esan da oso pozino. Zer uste duzu aurkituko duela entzuleak disko honetan? Nik uste, Anari ezagutzen duenak Anari aurkituko du, dudarik gabe, baina espero dut Anari beste gaitegi batean, beste leku batetik, esango nuke, seguru asko baita abesten, beste leku batzuetara ere begiratzen, baina beti ere, nire idazketatik pasatuta, eta adibidez letrei dagokionez, eta gero esango nuke, soinuari buruz, desberdina dela esango nuke. Gehien bat gitarra eta teklatu denak Joaquin Pascual Espainiako esena musikaleko lagunda musikare bate jodu, beraz, bere impronta hor dago abesti denetan, eta baita estudioa ere, Paco Locorekin grabatu dugu Kadizen, eta da, estudio eta teknikari danak dira bereziak, danak ematen diote zerbait, zure diskoei, nire aurreko diskoi eman diote baita izan ditudan beste teknikoak, eta nik uste honek ere eman diola. Orduan, hori danaren, eta, niretza zenbait erabakiren, baita, emaitza hori esango nuke. Aipatu duzu beste gauza batzuen artean soinua ezberdina dela disko honetan, aldaketa bat egon dela aurrekoekin alderatuta, eta Paco Loco edo Joaquin Pascual bezalako musikarien jo duzula, hain zuzen ere soinu ezberdin hori bilatzen? Bai, enbaten, Joaquinekin lana eginan itzan lehen, beste biok ezagutzen deu musikari baten bidez lehen nerekin gitarra jotzezun Borjaren bidez ezagutu nun, eta jairra izanen eta zura aurrekari penalaken ere jozitun teklatuak, epilogoan bai, kanton baten. Eta baino, ez gitarrak eta teklatu denakola beak hartu horren ardura, ez? Eta, ni pixkate abestiak etxean, neuk egin ditun, abestia hoen joko banu litzaken bezala, ez da, akustika eta ahotsa, eta gero, beak egin ditu, arregloak deitzen edo. Eta aspalditik geneukan, hola, elkarrekin lan egiteko aukera, eta baita aipatutako Paco Locoren estudioak ere ematen dio soinuari marka bat, eta propio bilatutakoa izan da bai. Eta musikaren marka horrek edo esango zen duke akompainatzen duela igual letretan dagoena, edo nolait bat datoz melodia eta letrak? Melodia baino produkzioa, seguru asko, bunkerra bestia da horrelako soila justu nahi nulako bunker bat einolako gauzaik auskorrena bezala, ez, pixkat horrekin jolastu. Beraz, batera joatea da
kontzeptualki esan nahi, igual naiz da desberdina izan, ez? Edo kontinente zarra horrelako kantu gogor bat izatea, edo Troiako zaldiak, ez, daukan aipatzen du kokaina eta prosaka, ez? Eukitzea baita holako puntu psikodeliko edo prosak puntu edo droga puntu hori, abestiak, ni hortan oso kontzeptuala naiz, abesti bakoitzak ze soinu izan berdun, eta uste oingo ondan gehiago jarri naiz gaina horretara, eta da oso, pozina emaitzarekin, da irutze zait daudela bereziki inoiz baino gehiago lotuta hitzak, kantatzeko era, soinua, produzioa, hori da. Ematen du musika zare ginen, baino idazkeran ere eman dela nolabaiteko aldaketa bat, eta ematen duela behar bada orain arte barrura begirakoak ziren letrak edo, orain kanpora begirakoak direla, edo munduari begira daudela nolabait. Zuk antzematen duzu horrelako aldaketarik, esan duk igual gure intimitatearen bunker horiek apurtu direla, igual melankolia pixkatatzen utzi dela. Hori noski, nik uste esango nuke bide bat dela badakarkidana, epilogoa bestian, edo zura horrekari penalakeko esango nuke baita hitzen aukeraketan, hitzak esan edo hitzak elemento materiala bezala, gero ja horrekin kontatzen dana igual bada bakartiago, ez dakik intimoa da, existentziala, nik uste zura horrekari penalak oso existentziala da diskoa. Ez nuke esango hain intimoa, intimoaren zentzu gehien erabiltzen den hortan. Eta hor noski dago intentzio bat nekarren zera horri tira egiteko eta beste pixkat irikitzeko, azkenean argazki bat ateatzen badezu, argazkian gauza pila sartzen zaizkizu, eta liburu bat idaztetik nator baita, eta liburuak ere bazeukan bilatuzu nolako filtro eta olako politiko bat gauza denena, eta nik uste hortik ere badatorrela, eta nik uste baietz gehiago dagola hori, ustetez, bilatu dut, eta zenbaitetan aurkitu ere, gaina. Liburu bat idazten egoteak, pixkat salto bat egitak, kantuak idaztetik, literatura egitera, edo ustezu izan duela zure narratzeko eran edo idazteko eran eraginik? Seguru baietz, ez? Nik uste seguru izan duela, ez dakite teknikoki, esan adibidez ez nengoenan, ez da horren narratiboa bazkenen liburu badauka norbaitek esan dit, ez nengoenan da oso liburuaren tonoa dauka, oreinak eke batzeukan ja tonu hori, esango nuke, eta beste abesti batzuk, baino esango nuke idazkera baino begia aldatu didala gehiago, begiratzeko era edo. Letretara itzuli ematen du, hain zuzen ere begirada horrek edo ikusten duena, ez edo kantuen protagonistak ikusten duena dela mundu edo garai nahiko ilun bat, uste dut ez nengoenan kantuan garai ankerra esaten duzula, dekadentzian dagoen mendebaldeko gizartea hori da, islatu nahi izan duzuna? Adibidez ez dakit dekadentziaraino, ez da, zuk noski ikusten dituzu, begiratzen dituzu gauzak eta ikusten dituzu gauzak eta nahi dituzu gauza horiek sartu, ez? Adibidezuk aipatu dezuna, ez da globoko kaxa hori plastifikatu horietako baten esaten du hor kabitzen den ankerkeria hasten da kalkulatzen, ez? Orduan, hor badago, ez dakit dekadentzia dan, edo gure garaia hau dan, dekadentzia ere izango da, segurasko bukatze ez dan mundu bat, eta sortze ez dan beste bat, horko ez dakit, eta baino esango nuke,
norbeak begiratzen duenean eta gauzak bilatzen dituenean badaki zertan ari den eta badaki zertaz ari den eta zertaz ari nahi duen. Baina gero zaila da diskoa esplikatzea tesi teoriko politiko bat bezala, ez? Ez dakit, Belengo Pegiren testu bat bezala, ez da hori intentzioa ere, ez? Badago begirada bat, badago ni konstiente naiz mundu zahar bat ordena disforiko berri batean esaten badet hain naizela definitzen, ez? Eta euforia, kulpa, melankolia, gizartearen badago tesi bat hor abesti horrek adibidez, ez? Zu letzezu inoiz baino droga gehiago konsumitzen den garaia da, gaina sesgo sartzen badiozu generoaren sesgoak, gizonek kokaina eta emakumeek antidepresiboak, eta gauza horiek emate zute, ez? Baino ez da teoria politiko bat, hori baino gehiago da, zen ere ustez arteak ahal behar du gehiago artikulu batek baino, ez? Artikulu bat ondo dago, tesi bat edo zerbaiti buruz, baino arteak eraman behar du haratago. Eta nire ustez, era batea gaina burutik parte sensorialago batera bezala. Nik sinisten dut poesiaren adibidez indar sensorial hortan, ez? Eta zuk poesia edo kantuaren, ez? Azkenean dago euforia hitza saltzen da justu kantuan goi bat jotzen ordun. Horre danak, segura asko, nik uste indar gehiago daukela, hori pentsatu nahi dut, artearen benetan indarra horretan dagola, ez? Esplikatuta baino indartxoago izaten sugeritzen dezun zerbait edo konstruitzen dezun artefaktu bat kasu hontan, ez? Hitzaren bi adiretan. Behar bada gainera horti joan dira egin dizkizuten galdera asko, ez esplikatu nahi izatetik tesi hori argian egindako elkarrizketan esaten zenuen ideia bat edo egongo dela, baino egiten duzuna ez dela soziopoetika edo poetika dela ez hor artearen indar horretan insistitzen. Bertigoa ematen dizulako jendea, ez? Holako analisi zeatan esatzen, nik esan eta badago intentzio bat, noski dago intentzio bat, eta dago nere pentsamentua, eta hor dago nere ikus zea, baina, pixkat horri buruzko, txiste bazan bezala, ez, idatzi dute zea baten, hau dala dekadentziaren, eta hor duen, da nere izan berrez. Zakat tesi bat, hori baino, badago ikusko puntu bat argi dago, eta nahi nion erezak garaiari noski Eider Rodriguezek aipatzen du garaiaren kontra, ez, dala, ez, eta kantuetako bat, baino badago begirada hori, bai, dudari gabe, eta momentuari, eta da munduak daraman, ez, jitoari edo. Baina aldi berean artearen beste elementuen indarra ere, bai? Esaten duzuna sensorialagoa dena, edo agitazioa eragin dezakena. Nik hemen eta gaur anari bezala defenditu behar dut, ez? Abesti batek eta badauka, abestiak edo arteak edo poesia batek edo abestiak dauka edo pelikula batek, ez? Ni hola zinaiz, asko, esango nuke askoz gehiago ez zitu naizela artearekin tesiak edo olako liburuak, liburu esan edete ensaio politikoa zein da baino, ez? Hain gauza, ez dakit, ikusatzeidan zinema edo literatura edo bai, esango nuke gehiago eta gehiago ez dina izela hor, eta hori eta bestiak dauka, hori ez, Txilen adibidez, justu akordatzen naiz, hor da, kontainerrak eta kontinenteak zutan, ez? Justu esaldi hori niretzat Txileko azkenengo bizitzan lehengo aldiz komunistek irabazi, lehengo aldiz Allende hil eta gero ez da, baina berriro delako demokrazia hortan, nabadezu, impresionantea zen irabazi zutenean kalean horlako kanto bat abestu zuten, eta milioika pertsona zeuden.
eta esatzu kantuak, zemat aldu kantu batek ez, niri horrek, hori gauza handia da. Niretzako ere harrigarria da esaten duzun hori, eta letretan ere nola oso eszena txikiak edo elementu txikiak hartuta horrelako kasi ideia bat edo momentu baten sentimentua alden transmititu. Bai, hori dauka, ez? Nire ustez arteak, poesiak zen poesia eta kantuaren artean esango nuke edo bertsoak hitz gutxikin harrapatu behar dezulako, ez? Novela batek edo pelikula batek ematizu aukera, ez? Eta espazioa gehiago, ez? Novela baten 2 pertsona hizketan jartzen badituzu 2 libururi buruz, 2 liburuak esplikatu ditzakezu oso-osoik, ez? Kantuak behar du, eta gero niretzat benetan hor dao urtetako gerra, iradoki, baino ez esan iradokitzearen indar niretzat ez dakit, berdinezina da, ondo iradokitzea, ondo edo erderaz, zerteroa esaten dana, ez? Definitzea baino. Horreatik esaten nion da Neleri entrevista hortan, ez da, argian. Niretzat iradokitzean da nere zea, ez? Baina bai, niretzat gaina abestiek nik ustet badaukatela abesti askok, abestiak edo poemak edo bertsoak edo funtzionatzen du nire ustez nik nire abesti asko hola idatzi ditut. Badago esaldi bat, ez? Igual harrapatze zaituna, eta berriro behar dezu esaldi hori entzun, esaldi horrek harrapatu zaitu abesti osoan, eta esaldi hori da olako harri bat, potzu baten eroitze harria eta inguruan egiten duen beste dana da abestia, ez? Baino, hor dago, da nik hori bilatzen eta askotan harri hori potzuan, ez? Da izan kontinenteak edo kontainerrak eta kontinenteak zutan badakizu, bakizu harri bat bota ezula hor edo euforia, kulpa, edo Troiako zaldia, ez? Troiako zaldiaren hain irudi literario zaharra, ez? Oso zaharra da, baina indik nola funtzionatzen duen gauza askotako, ez? Eta nola dan hori, bakoitzak zuk esaten zu Troiako zaldia eta bakoitzak betetzen dizkio tripak berak ikusten dunakin, ez? Eta bai, ni hortan pasatzen ditut nire bizitzako ordu gehien. Bakoitzak betetzen dut, aldi beran segura eski komunitate batek edo inkluso belaunaldi batek erreferentzia konpartitu batzuekin baliteke era batera ulertzea eta aldiz beste batek beste batera eta horrek ere badu magiaz. Bai, egia da arrazoiako zen, bai. Eta kuriosa iruditzen zait esaten duzun hori, esaldiaren eta harriaren irudi hori egin duzuna, are zailago izan behar du agian kantu batean hori lortzeak, ez gehiago jokatu behar duzu elipsiekin edo kuadratu behar duzu, lotu behar duzu melodiarekin. Bueno, baina hori da, elipsia hori da, ez? Adibidez esaldi hori aipatu deunez, kontinenteak eta kontainerrak eta kontinenteak zutan, ez batzu ezaten nun zer inoiz itzaltzen ez den zu bat, ez? Batentza da kontainerrak zutan da gatazkak, ez? Gatazka edo irautza soziala edo politikoa nahizuna, eta kontinenteak zutan da nazu ekologia, baina nahi batzu da baita beste erlazio poetiko bat, olako, ez? Ez dakit, justu inguruko batek esan zidan, izan behartzen kontenidoa eta kontinentea zutan, ez kontainerra. Eta kontenedorea eta ez beak beste erabatea lehatu izolako, baino ez nik uste nire abestiak elipsis beteta daude. Dena da, nire abesti baten naiz eta oso hitz luzeak izan, esango nuke ametxen eraizten eurtua, igual berroigoi horriko abesti bat dela, eta bere elipsi danak hor ditula aidean bezala, esango nuke, bai. Hau, igual berba oso irakurketa pertsonala da, baina lehen komentatzen duen lagunekin ere, iruditzen zaitu, nik jasotzen dut pikat, zure Anariren unibertso horretan, bai, naiz eta diska honetako letrak agian pixkat ezberdinak izan, edo dagoela beti
kontraesan bat edo bi tentsio, orain ere esan duzu, diskaren ideietako bat edo badela bukatzen dagoen mundu bat, baina inoiz ez da bukatzen edo eta nik sumatzen dut askotan hor dagoela tentsio bat zerbait lehertuko dela, baina gero kontentzioa dagoela, ere? Adibidez, piromania kantuan zaketu oso ongin nola, baina basoari su eman nahi dio, baina azkenan zati txiki bat ematen diozu eta lehioti begira dago. Inmolazio kantuan ere munduari su eman nahi dio, baina azkenan zigarro bat pizten du. Ez dakit, izan daiteke hori ere igual garai honen nola daukan sujetua garaiak berak pixkat harrapatua. Bai, adibidez, zean era bat da inmolazioan hori da ideia, ez da autoironia hori baita, ez munduari su emateko gogoa sartzen zaizu hori da atxotitz bat edo euskeraz, ez? Munduari su eman da frantzira aldegin edo lako zerbait, bai. Eta orduan, bueno, hartzezu hori eta hori da, bai, pixkate badauka ez dakit garaiarena kasu hontan izan daiteke hori dana, ez? Informazioaren kidura hori, ez? Eta ez da filtratzen informazioa, beraz dana batera gertatzen ari da, ez? Eta gu azigea adibidez bazeon esaldi bat mitikoa, 80 hamarkadatako eta zan the revolution will not be televised, ez? Guretza zan, ez? Eta oin esatezu iraultzazta Instagrametik eingozta. Baino Instagrametik iriste zaizu dana, ere, ez? Instagramakin behatz horrekin ematen diozu munduari buelta, ez? Eta hor dana sartzen zaizu. Eta baino gero zuk esan dezuna azkenin kontra jartzeana nik uste hori rekurso literario ezela esango nuke. Zaki filologiakoa zean ego hemen Gasteizen nik filologia hemen inun da orduan, filologo asko ere hiltzegean. Asko bai. Paradoxaren rekurso literarioa ez, netzat oso potentea beti, bai. Aipatu duzula orain, iraultzaren 80ko esaldi hori edo ez dut esan duzula, irakurri nizun, berriako elkarrezketa batean aipatu zenuen erresistentziak zikloan izan zinela, eta hainbate erresistentziari buruz eta galdetzen zizuten, eta aipatzen zenuen hain zuzen ere beste egiteko era bat edo erresistentzia bat inertzia kapitalistaren kontra egin nahi izan duzuela musikan 80etik ona, baino aldatu egin dela hori ere, gerra batzuk galdu izanaren sentsazioa duzuela, ez dakit aipatzen zenuen aldaketa teknologiko guztiek Spotify, Instagramek ere hor eraginik izan duten. Bai, eta nik aldutzat eman ditute gerra batzuk, baino oraindik nerekin gerra hortan zeuden batzuk ez dute galdutzat eman, ez? Nik beti hor alde batetik hori hitzaldi oso bat zen da galdera batera jibarizatua edo ekarria. Eta, nik hitzaldi bat planteatu zidaten erresistentziei buruzko hitzaldi bat Bilboko biran, eta, nik hori egin nun, ez? Guretzat musika erresistentzia eremu bat izan dela, guk horrela hartu genulako oinordetzan esan ozenki iren garaian eta bar, eta gero, paradoxa berriro, ez? Guretzat adibidez, referentzia antikapitalistanak eta musikaren munduan antikonsumista eta antikapitalistenak Ameriketako estenakoak ziren, ez? Guk hortik noski Kuban berera egingo zituzten eta Rusian bai, eta hori ez zitzaigun igual iristen, baina esan nahi bat zeon estena oso bat oso jende interesgarriarekin eta musikaren inguruan sortzen zen hori struktura kapitalistari saiatzen zana bere zea jartzen, ez? Adibidez, graziosoa da, hoien lehengo zeatako bat,
lehenengo konsignatako bat zan, hauek ziren guretzat oso talde ona, Fugazi, eta Fugatzin inguruko Yamakei, eta hauek zekaten dixo horre daukateo indik diskoetxe bat, hauek ziren olako dekalogo bat intzuten, ez. Gogoan dut lehen azan, ez eman inoiz elkarrizketarik zuk irakurri edo entzungo ez duzun medio baten, ez? Hori ja dano pasatu duz, ni zurekin hona horretik kadena zerrekin hona, inoiz, ez dut entzun eta entzungo. Ez, edo ez dakit, ez? Edo merchandisingen kontra zeudenera bat, edo olako dekalogoa zeukaten, osea, oin irakurtzen dezula, eta hori, ordu nik esatek gu horra ziginela, eta guk hor behaiei hori zehain, da hemen saiatu ginen bideutzen bidez, eta, eta bideutzen geundenok zenbait erabaki hartzen, ez? Ez ga eusten, ez dakit, gure erara, Euskal Herriaren gehien bat mikrokapitalismo, kulturaren inguruko mikrokapitalismo batzuk esaten dute, ezintzaio deitu, hain mikro da ezin dula izan, ez? Baina, zenbait praktiketan gu, kritikoak izan geha, eta saiatu geha horre erroberari makila bat sartzen, ez dugu lortu, makila puzkatu inda erroberak segitzen dut, hola. Baina niri garrantzitsua irutzen zitzaidan horrelako gurasokeri gabe, baina hitzaldi hori, hortan gai hori jarri zidatelako, horren transmisioa ere egitea, ez? Eta hortik gatozen zenbait talde esaten, ni nekatu inaiz, holako gerra individualen zean, eta adibidez, bai ikusten den nere adineko jendearekin eta taldeekin, ez? Hori, adibidez, Lizabo ez dago Spotifyn, edo hainbeste talde ez daude Spotifyn, ez da? Eta orduan badaukat olako zea transversal bat gainean nahi baduzu horra aipatzen nun, diskoa grabatzen Joaquin Pascual eta Paco Lokorekin, hortaz eginen baita, ez? Eta aldiz ez dut ikusten, nire bide baten ongo litzeken adibidez imaginatu gauza generazional batekin, ez? Ez dakit zuko beto jakingo zuz, eta nire galdera zen generazio berriotan bada horren inguruko zea bat, hausnarketa bat, ez? Eta katxeak, eta ondo dago gazetxetan 5 euro bakarri jartzea, baina gero katxeena ere, bestaldea ere ikusi behar da, ez? Zure praktikaren aldea ere, ez? Eta Spotify egotea da musikaren munduan fascisten alde egotea, ez? Eta gaina, era bat zurea den eremu baten, gero, idazlekin oitzeten badezu, adibidez, lehengo Spotifyk esan zuen 1000 kopiatik bera, 1000 erreproduziotik bera zituzten taldeak bota ingo zituztela. Eta gero esan zuten, ez zituztela botako, baino ez zietela ordainduko. Bere presentziarekin ordaintzen zutela, ez? Hori oso fascista eta gaina gertatzaio zure eremuari, ez? Da itzitzu beste eremu batzukin da esatezu, ostia, Euskal Herrian 1000 liburu baino gutxiago diria denok saltzen dituzte, ez? Edo diskoak edo eta ez dut ikusten adibidez horren, ez? Zea transversal bat horri buruz hainitzen, ez? Eta baino, pixkat itzaldi oso baten kontestuan, da gero beti maten du, baina, justu idatzi didate, hola, jende batek, ez dakit interpelazio bat, guztua hartuko denuke zerbeza bat, eta honi, nik usteet, atea berdala gaia, eta nik usteet, eta ni oin Spotify nago, baino, beste ege bat daukazolako baita, nola guk adibidez badoken bidez funtzionatzen dugu gure generazio berriek ez, eta badok da plataforma bat, edo Bandcampa, edo, ez? Dudari gabe, Bandcamparen aldein behar dut denok, ze jendeak, ordaindu egin dezake, erosi egin dezake diskoa bertan, Bandcampa da askoz justuago, eta bere segurasko Amerikarrek Amerikar antikapitalistek asmatu dute, ez dakit, baina
Bandcampan alde inberdeu, baina inberdeu danok esan nahi eta bueno, nik uste bai, itzein behar dela, eta ni beti esan izatet niretzat musikan egotea zela musikaren munduan ikusten itun zenbait gaizki zeuden gauzei aurre egiteko leku bat bezala ere. Osea, ezin naiz instalatu hor da, puta mierda da, eta superren justoa da, eta ezak zer da, bueno, ni ona iritsi naiz, ez, bueno, bera, orduan gure pixkaten naia izan da hori, eta nire oraindik ere bada, ez? Ni Spotify ustearen alde nago, baino, ja bakarrik gauzak egingo ditut movimentu batekin, ez, bakarrik, ez? Ez dut uste hori denik bidea, eta bai, bueno, aldiz hausnartzea, eta Spotify bezala, managementak, gauza asko daude, tristuraren eta musikaren eta tristura industrian, ez, niretzat buelta, bai, badaude gaiak, eta zu hor barruan baldin zaude eragin behar dezu, nire ustez. Osea, bestela ez du, niretzat hau betikoa da, Osea, esan edo, ez, praktikarekin edo diskursoarekin zehaitizu, ez? Niretzat egon behar da ajuste bat, ni saiatu naiz nire bizitzan egon zedin, eta esan bezala gehienetan galdu indet, baina guztuan nago saiatu izanaz gauza askotan. Ikuste dut hor dagoela, pixkat gakoa duk aldatzen zenean momentu batean gaur egungo belaunaldiak badituen eusnarketa horiek, edo maten ari denez. Nik iruditzen zait batzutan, bai ikusi da inguruko musikazaleak edo musikataldeak edo asko eramaten dela barne gatazka hori, ez nola egin gauzak, pixkat nola egin behar ditut gauzak nik, edo nola egin behar ditut gauzak nire taldeak, Spotify egon behar dut, ez gaztetxe baten jo behar dut, inkluso gaztetxe batek ezen baten jarri behar dugu prezioa, karo, harrapatuta zaude saiatzen bazera galdera horiei, zu bakarrik erantzuten, segura, eski, igual, ez dagoz alternatiba handirik. Aldiz, igual galdera izan beharko litzateke zer egin dezakegu, ez pixkat esaten zenuen Bandcampen alde egin beharko genuke, baina denok, Spotify beharko genuke, denok. Bai, igual galdera emankorragoa da, zer egin dezakegu mugimendu bezala, edo zer egin dezakegu. Bai. Eta, Euskal Herriak beti bentajakin jokatzen du, ze komunidadea trinkoa da. Beti, ez, naiz da, oin badauden austurak eta arrakalak hemen da hola, lortu behar dugu, takit, Euskal Herrian, Euskal Herritik ateatzen mazean erotzen munduaren perspektiban galtzezea, ez? Zeinekin inberdezu, zure eszenarekin, eretzat gure eszena da. Eta bueno, nik uste interesgarria dala, eta bai, gauza zea bada, ez? Zata Amazonekin, ez? Amazonen erostea, zatezu, Amazonen erostea ondo do, eren gauza Amazonen ez saltzea da, gure zea, ez? Zeurea ere, ez? Nire diskoa mesedez ez jarri Amazonen lehengo aukera bezala, ez? Ez dakit, eta gertatzen dira gauza horiek, eta gure generazioan, da iruditzen zait, sartzea izu, eta ni oin pixka kontatzen alabe didalako, eta guztuan olako zurekin, zu gazteago zehalako, eta pixkat, nire bildurra da, gure garaian guk ez dakiz zer, ez, baina egia da, zenbait gauza transmititu behar direla, hemen datozen zea, ez? Eta ni badakit, liburu editorial batean, indela lan hori, saiakera hori, nola dau, zezu konturatu gabe Amazonera iristen da zure liburuen nola da, zein da honen bidea, zein da egindia analizi horiek, ez? Eta ez da horren hausnarketa oso bat, ez? Eta gero, gero de repente aztegea hori, ez? Durango puta mierda, pero Durango kapitalista da, bai. Hor zaude, zure diskoa zuzenean, ez da gizemat 1.000 euro patu ezun diskoa zuzenean saltzen, eta hori ez da nire ustez, hori da, niretzat dagoen zure etxetik erten da, zure etxeko atetik kanpoa saltzearen gertuena da. Ni kordaindu diskoa, nire kasuan, ni beti autoekoiztu dut diskoa, eta autoekoztea ni patzean, nire kontzertutatik, nire sarreretatik eta katxetatik,
eta Durango da gertuko naz, ez dago intermediariorik, ez dago, beraz, Durangoko azoka ez da kapitalista. Kapitalista da Amazon, Spotify, ezagize, beraz, goazen haundira, eta nik uste, bai, pixkat, ni horrek zea iten hau. Horrek nekatzen du, osea, geurea deusestatzea oso horreza da. Ez? Osea, eta Durango hori jartzea. Ez? Ja, bai, hori da super, ja, gizukolako argian artikulu bat ateako izuela Durangoren, ez dakitze, bai, baina, Durangoko azoka hobetu daiteke, segura asko alabedi eta gaztetxeak bezala, ez? Hobetu daiteke dena, baina uste benetan zea bezaleko baten daola eta ederralitzeke, ez? Niretzat komunitate bezala eta horri erantzutea, ez? Patzu zenuen transmisioaren beharra ere, berbada interesgarria litzateke Euskal Herrian eman diren beste esperientzia batzuk hori beste era batera musikan jardutekoak balioan jartze dugu, esan ozenki bera izan daiteken bezala aipatu duzu, edo esan ozenkiko batzuek gero martxan jarrezen duten bideu, txokerrezpanago? Bai, eta beste hainbat egin dira, eta jende askok praktikatu du autoproduzioa, eta bai, irrati libreena izendan bezala, ez, onaino iristera, osea, zuek daukazuten, ez, leku, derrau eukitzera, horre, bai, nik uste baietz. Nik botatzen du faltan hori, bai, transmisio hori edo, bai, are eta orain oso politizatuta dagoenean baita, ez, osaudetenean, edo, dano gaude, baino gazte belaunaldi superpolitizatu bat dago baita, eta nik uste gauza horiek mai gainean jarri behar diela, eta benetan kapitalista diren gauzei deitzea, zeinetan dano gauden, eta aldiz ez gu sortetion justu, ez dakit, Durangoako zoko edo bertso txapelketa nagusia, hori ez da kapitalista, justu, ez, iruitezat adibide bezala, ez, gertuko, hola, zenbait analizi ikusten dezunean, edo, esatzu ez, kapitalista da Spotify, eta BBK Live, eta hainbat, ez dakit, ez? Igual, hausnarketa horretan kokatu berriro markoa, edo zein diren? Bai, nire ustez bai, herri honen zea da, osea, holako, ez, zea latigoa kristau bezala ibiltzea, beti atzeaka, ez, norbere buruai ematen, baina, bai, ni horrek pixkatzea eten hau, bai. Osea, bale, guazen, eta badaude beste egitoko eragate batzun apustuak, eta EHZ eta hor dago, hortikatea da, eta segura asko, iparraldeko jendeak badaukalako praktikak baditulako frantzezen beste zea batzukin, da, osea, egiten dira gauzak, baina hala ere, nik hortaz danaz aritu nintzen, ia hitzaldia esplikatu dira. Horretaz eta euskaraz kantatzeaz ere aritu zinen, eta esaten zenuen erresistentzia erradikala dela euskaraz kantatzea. Galdetu nahi nizun, berbada evidentea da, baino zergatik eta nola ikusten duzun erresistentzia hori indartsu ikusten duzun? Nik esan nun, erresistentzia radikala dela euskaraz bakarrik abestea. Ze tentazioa beti hor egonda dago generazio denetan, eta ez, argi dago, arrazoi komertzialengatik, zuk gazteleraz abesten badezu, aukera gehiago dauzkazu, ez bakarrik Madridea, baizik eta Santiago de Chile bezalako leku guapo batea iristeko, ez da bakarrik Espainia, ez? Osea, ez gaztelerak irikiten dizu, beste hainbeste ate, ez? Niretzat erresistentzia bada aukera uki eta ez euskaraz bakarrik egitea, ez? Eta badakizunean, jendea kanpoan
entzuten nahi dela, jendeak nahi zaitula gaina ulertu, eta horrez nitzeken ni ez naiz izango euskal sortzaile kanpoan, hemendik kanpora entzule gehien dituena, ez? Baino imaginatu oraintxe Gorka Urbitzua da Espainian bira batekin, ez? Eta Sevillan eta ez gero, berritxarrakekin bete duen dana, hori erresistentzia handi bada, seguru tentazio ez? Osea, zuk oreka gaztelera zabezen badezu, multiplikatzen da dana, ez? Eta nik uste, gauzak bere, nik uste, gazteleraz ere abesten dula jendeak, arrazoi komertzialegatik. Eta, erabaki personalei, baiazta hori, nik uste hori egiten dunak, asumitu eta defenditu behar duela, baiazta hori da bere aukera, ez? Hori esan ondoren, nik uste, nik oso ondo eta oso ornitua ikusten dut euskaraz aritzen garenon eszena, oso. Eta daude era denetako taldeak, talde pila bat daude, estilo denetakoak, genero, bai, eta nik oso ondo ikusten dut. Osea, ez dut ikusten horren zerarik, ez dut ikusten, bai esan da ere erresistentzia bat dela, eta erresistentzia fundazional bat dela, ez dut esaten bildurretik oin gertatzen nahi den zerbait bezala, ez, beti egon dira hemengo artistak, gero gazteleraz ere abestu dutenak, eta, nik uste hori, esan bezala, bakoitzak bere aukerak ditu, baino, nik defenditzen dut euskeraz bakarrikitea erresistentzia badala. Gorka Urbizuk berak esan zuen hemen okerrezpanago kezka pixka batekin ikusten zuela naturaltasunaren aitzakiapean edo hori gaztelaniaz kantatzeko joera bat euskal artistek edo igual holako zerbait esan zuen. Eta ez dakit hori izan daiteken joera bat euskaraz egiteko, euskaraz kantatzeko diskurtso politiko argi baten kaltetan, edo behar bada katastrofista jarri gara eta indartsu dago euskal estena. Niretzat pixkat bagara katastrofistak. Nik uste baietz. Nik uste utzi behar degula diskurso katastrofista, egoera katastrofe bat denerako. Momentu hontan ez da. Zuk ezagutuko duzu zuek espazio gehiago, baino Euskal Herria dago kontzertuz, euskaraz diren kontzertuz, estilos eta estilo desberdinez, jendez beteta. Eta jende asko dago, talde asko daude, 1000 pertsona baten dituztenak, udarako kontzertutan, ez dakinun, han hemen, talde asko duen, nik beste danean ikusi dizu, ez naizela oso, ez dakit nola zan, ez? Denari gauza alde ona ikusten saiatzen naiz, baina esan ez nuke zango horrelako konformista naizenik, ez? Baina ni bai ikusten dut benetan daudela, ez? Momentu baten ondo egita dana, esatezu ja Euskal Herriko musika eta neurria kontatzen hasi behar badeu, pentsatu nola gauden, igual ondo gaude eta dana, ez? Igual gutxiokine kabitze geha, ez? Hori harrigarria da, ez? Horre badago gaian, eretzat adibidez, erresistentziak zehautan, esate genuen, gure garaian nik zure adina nuenean, benetan 10.000 pertsona sartzen zituen taldea neugorriak zan. Neugorriaken hitzekin, taldeik potentena, jendik gehiena ematezuna, zan horrelako, neugorriak taldea. Bere Fermin Muguruzaren ideologia eta zehat danakin, ez? Gaur egun, esango nuke, jende gehien ematen dituten taldeak
ez diela horrelako diskurso bat daukaten taldeak. Uste hor badagola adibidez niretzat gure garaiko zea bat, ez? Desberdintasun bat. Claro, negu gorriakek mugimendu bat zeukan, ez? Mugimendu politikoa zeukan atzetik. Bai, mugimendu politikoa zeukan, eta baita gure zehar referentzial dana, ez? Torzan Rage Against the Machine ona jotzea, eta zan, ez? Edo bai, bazeukan eta gero zutagarrek, eta berri txarrakek ere, eta horre ondiren talde horiek danak, ez? Oin, zango nuke, ez dauka zertan, hola izan, baina, uste datu bat dela hori baita ere. Oingo, zea masiboenak, ez, ze diskurso diren baita, eta... Diskurso despolitizatuago bat? Zango nuke batzutan baietz, ez? Bait izango nuke, neu horreakin konparatuta, neu ere bai, izango nuke oso despolitizatua izan naizela baita, ere? Edo naizela oindik ere, ez? Neu horreakin konparatuta, baino bai, hori adibidez bai, kuriosoa da, eta bai egia da horre movimentua zeola, baina klar, oin ere badaude oso movimentu potenteak, ez? Baino alare, dena dauka. Euskal musikak dena dauka. Osea, zu juntzatizke zure gurasoekin 8 urte dituzunetik, zure gurasoekin da zure lehenguzuekin ezakize kontzertu ikustera, eta, da 7-8 urtetik nire hilobekin ikusten dut, ez? Juten dira, kontzertutara, klaro, jun behar du heldu bat, jun behar dute helduek behaiekin, baino, hortik hasi eta, hil arte, 20 urte arte harrapatzen baituzu, daukazu espektro oso bat, ez? Gure garaian, adibidez, etzeon, 8 urtekin ez nuen, ez? Eo 12ekin edo, bai. Bai, zea da. Erorik gabe gure garaian zea hortan, baino, nik uste badila hausnarketarako zeak ez, nola jarri oin leku hortan, gaur eguneko talde politikoak, edo ze bagea komunidade, zango nuke Euskal Herria bada, zea politizatu bat, oin ere bai. Bai, eta nik uste dut, jarri gabe pentsatzen lehengo garaiak hobeagoa zirenik edo imitatu behar dugun zerbait denik erbestakit zer, baina, alderatzea edo behintzat aliketa gehien ezagutzea, bez, komenigarria segula gaur egun analiziak ere. Bai, nik uste baietz. Bai, eta klaro, gu era bat markatuta gaude, azkenean gure bizitza da, eta bizipena da, ez? Nik uste, bizitza horreak da ederra, ez? Ni irakaslea ere banaiz, eta horreak da ederra, ze zuk ezin diozu pertsona bati kontatu zer dan musu bat ematea, ze beak eman behar du, eta beak sentitu behar du, eta horretik da ederra beti jaiotzen dela jendea oraindik ere hein ez duna, ez? Ordune hori ederra da, eta nahi superinteresgarria zait gaur Euskal Herrian daun movimentu politiko dena. Osea, uste dena hartu behar dela kontutan, uste nik sinisten dut, hori, gauza oso baten, ez? Eta horrek uste, balio dezakela lehen nola izan gehan, jakiteko bada ere, ez dakit, esan baina, bai izan da Euskal Herriaren, nik uste hortik atea dela beste dena ere, uste lotuta daola, ez dela gu lotze deula hau hemendik ez, uste jende ideologizatu asko, jende ideologizatuen semalabak direla, eta bar, ez, eta naiz da ideologiaen zeak aldatu, ona izuna, baino, bai, nik uste dut ondo da hola, eta nik hori esaten dut galdetzen badidazu, noski ni ez noa bizitzan esate, gure gara ezakitze ez, baina justu erresistentzien gaia atea dezunez eta gaia hori zenez, hola definituko nuke, bai. Bai, eta da, seguraski Euskal Herrian, bestelako batzutan ere bai, agian, baina hemen oso lotuak egon direla erresistentzia politikoak, hizkuntzaren ere euskaraz kantatzea, musika, eta Jon Urzelaik adibidez ere, hemen Eva Foresten ere izan zen liburu aurkezten, eta aipatzen zuen behar bada musikan Euskal Herrian, eta inkluso espazio
gaztetxeetan eta despolitizazio bat ematen ari ote den, edo botatzen zuen hausnarketa bezala, berak ere garatu gabeko ideia bat bezala. Nik ez dakit, gauzak aldatzen ari dira, seguraski pentsatzen dut, musika eta politika eta hainbat espazio solotuak dauden denean, segurazki orain ere aldaketak etortzen badira, eta mugimendu politiko batzuk azten badira, eta zentzu horretan gertatzen denarekin seguraski musikan eta musikaren eszenan ere izango duela eraginik, eta baina hori etorkizuneko kontu bat ikusiko dugu. Bai, nik bai pentsatzen dute, gaztetxea badaude, oindik segitzen dutela, badaola politizazio bat, bai, nik ikusten dute, eta are, proportzionalki, analizatzen badezu beste komunitate batzukin, edo beste herrialde batzukin, nik esango nuke, badagoela segitzen dula bereziki politizatua izaten Euskal Herriko gazte jendeak politika igual oin pixkate zeago dago, 2-3 konpartimentotan dago dena, ez dakitzen batetan, baina azkenean gazte politizatuak dira, niretzat benetan Miren Artxetxek abestezun bezala aberatsena da, minoria arriskutsu bakarra, ustete, eta hori eta horrelako, astean behin rapatzea jute dien, gizarte, gazte hauek kotxea eta lan hain kotxe bat ekuitzeko eta gero ez dakize, eta horren kontra edo zerrek balio du, bakitze bereara, esan nahet, bai, ni beti izan naiz pertsona politizatua, eta uste politizatua egon behar duela pertsonak munduan, ze danean dauzketzu erabakiak hartu beharra, ez bakarrik musikan, zure bizitza personalean, zure istripu personaletan eta beste denetan. Bai, eta politizatua ez dagoela uste duenak edo ez omen dagoen horrek ere ideologia baten arabera funtzionatuko, eta inorrez dago bitxo. Hori da, igual ez da zure ideologia politikakoa, baina hori politikoa da, bai. Zeana da, elkarri izatea zuena ez da politikoa, ez? Nik nik esango nuke, bai. Politizatua daola, holako hiru zea horiek denak daude oso politizatuak. Eta bukatzen joateko Euskal kulturaren mundu txikian eta zari garela Gazte izen ireki berri duten espazio berri batean Eva Forest Liburutopian aurkeztuko duzu gaur diskoa. Ez dakit diskoaren aurkezpen berezia izango den, edo zer kontatzera zazen? Lehengo zeta behin ez eta ezagutzen lekua, ez nahi zeon Gazte izen, justu iriki zutenetik, bestela etorri izan banitz beste zerbait eta seguru pasatuko nitzela. Ezautzea, kristona da, adibidez, gara jontan ere adibidez liburu dendek, hirietan eta ni nere burua ikusten dut, juten naiz kanpoko hiri batea eta liburu denda bilatzen ditu, liburu denda bihurtu den mekanismo politiko hortako eta desberdinetako zeak, beti ukiko zuten, baina ez dakit niko ikusten dute horren suspertze bat eta eremu interesgarriak egiten bunkerrak iruditzen zaizkit, jutezea iritara eta sartzea olako espazio baten eta orduan gaur horre egingo deu eta desiatzen hau espazioa ezagutzeko eta izango da aleak antolatutako elkarrizketa bat eta diskoari buruzko elkarrizketa izango da, hitzein ingo dut gehiago kantatu baino, osteguneako jendea entzuteko gogoz, kantatzen entzuteko gogoz usteko, eta pozinoa, baina hori izango da diskoari buruzko elkarrizketa bat. Zuzenean. Gu seguraski bertan izango gara, ez dakigu elkarrizketa ondo izentzungo den, baino hilaren 11 baino lehen entzuten bada, gogoraraziko dugu hilaren 11 ostegunean Gazte izen duzula kontzertua. Eta ondoren entzutema gogoratu kontzertua nola izan zen da. Hori da, aurretik ondoren, eskerrik asko, zuei. Eskerrik asko etortzagatik. Niretzat gauza dara, etortzea.
noski. Ondo segi. Neure bihotza taupaka entzun dezan